gogoratu Jose Azurmendik Victor Gómez Piñek egin zuela tesia Jose Maria Arizmendiarretari buruz, eta horrek balio dezala lotura bezala, orain gurekin dagoen Arizmendiarretaren lagunak elkarteko kidea den Juan Mari Larramendi daukagu. Berak hitz egingo digu Jose eta Arizmendiarretari buruz, eta izenburu bezala jarrita daukagu filosofoa eta Jose Mari Arizmendiarreta pentsalaria errebindikatuz. Nire zunean. Kaixo egunon. Jose Maria eta Victorren hitzaldia entzunda gero gelditzen naiz apur bat zeratuta. Txikituta eta zeren nire ikuspuntua eta lehiatilatxoa zera da. Askoz ere praktika sozioekonomikotik begiratuta. Bueno, hala ere, helduko diot gusto handiarekin. Parisen 67tik 72 urte haietan filosofia eta antropologia ikasi eta enpresa ezberdinetan lanean jardun izan naiz, batez ere Mondragoi korporazio kooperatibetan, 35 urteetan. Arizmendiarretaren lagunak elkartea ale, fundatzaileetariko bat naiz, eta 8 urtez bertan presidente izan ohia. Gure helburua, bere pentsamentua, Arizmendiarretaren pentsamentua gaurkotu eta bereziki bere balioen unibertsoa identifikatzen lanetan jarraitzen dugu gaur daño. Beraz, axiologia mundu batean. Lehenengo ohitura ona jarraituz, eskerrik asko gonbidatu gaituzuelako. Eta aitortu behar dut hemen antropologo frustratu edo sasi filosofo baten antzera natorrela. Nire lanbide guztia, enpresa kudeaketa, sumeetan, alor ezberdinetan, egiten jarraitu izan dudalako. Pentsamendua eta ikerketara begiratzeko nire lehiatilatxoa hori izan da beti. Naiz eta azken urteotan, batez ere erretiro ondoren, gehiago hurbildu izan naizen pentsamendu eta hausnarketa batzuetara. Bueno, lehenengo begira da Arizmendiarretaren irudi ezaguna zein den, identifikatzea nahi nuke. Arizmendiarretaren ospea, handia edo txikia, Mondragoiko proiektu enpresarialari atxikia aurkitzen da beti. Hala nola, liderra, fundatzailea, sustatzailea, sortzaile, suspertzaile eta antzeko adjektiboak ohizkoak dira. Internetera jotzen badugu, eta bilaketa egin, arkituko dugu, beste ez, olako definizioa. Zehazki, Mondragoi korporazio kooperatibaren fundatzaile den apaiz katoliko espainiarra. Esaten du. Eta modu anekdotikoan, baita ere azaltzen da apaiz kooperatiboa. Mondragoi Unibertsitate beraren inguruko argitalpenetan ere bere pentsamendu praktikoa nabarmentzen da. Eta pentsamendu ekintzaile eta akzio pentsalaria, biak, josiz. Idealismoa, realismoa eta beti azaldu duen pragmatikotasuna nabarmentzen da. Pertsonen ongizatearen zerbitzura jarritako bere garapen sozioekonomikoaren proiektua azaltzerakoan
errealismo utopikoa adierazten du hainbatek euskarri nagusien artean, bere euskarri kontzeptualen artean. Arizmendiarretaren inspirazio iturri bila hasten garenean berehala aurkituko ditugu Emmanuel Mounier, filosofo sozial kristaua, Jacques Maritain, filosofo humanista, edo eta Jacques Chevalier, pentsalari katolikoa. Zer definizioik ez dian eriak. Hirurak personalismo, korronte filosofiko, barruan biltzen direnak eta bada ere bersonismo katolikoarekin erlazionatzen duenik ere. Hori ez da hain sarritan azaltzen, baina azaltzen da baita ere. Noski, begirada zabalduz, Owen ere kooperatibismoaren sortzailetzat eman oidena, eta bere sozialismo utopiko proposamenak reformismo interklasista bidean kokatzen diren hoietarikoak dira. Bere Arizmendiarrieta izena jartzen badut interneten, eta filosofia edo filosofo hitzarekin lotzen badut, Arizmendiarrieta hitzarekin 156.000 emaitza azaltzen dira. Biak jartzen ditudanean 3.800 murrizten da, bajatzen da. Eta hor lekuko nagusi bat hartuko du Jose Azurmendik eta gizon kooperatiboak. 3.800 referentzioen artean gehiengoa Azurmendi eta gizon kooperatiboari lotuak daude. Konstatazio bada. Oraintzu Daniel Innerarity filosofoaren izena ere agertzen da, bereziki eta batez ere oso konjunkturala da, Jose Mari Ormaetxea eta Alfonso Gorroñogoitia fundatzaileen omenaldia egin berria genuen duela 2 urte, eta horri lotuak azaltzen dira emaitza hauek, Daniel Innerarity eta omenaldi hau. Guzti honekin zera azaldu nahi dut. Arizmendiarrieta filosofo eta pentsalariaren nortasuna ezer gutxi erabiltzen dela eta oso gutxi aintzat hartu. Harrigarria badirudi ere, ez bakarrik kanpotik aztertzerakoan, hemen etxean gauza berdina egiten dugu. Arizmendiarrietaren lagunak elkarteko lehendakaria nintzelarik, Jose Azurmendiri luzatu genion gonbidapena eta onartu zuen 2014ko maietzaren 14an egindako batzar orokorraren amaieran halako hitzaldi bat eman zezan eta hausnarketa bat gurekin partekatu. Eta hori da aztertu eta erreibindikatu nahi nukena. 12 orrialdeko zera bat, txosten bat idatzi zuen zoragarria. Bere izena da, bere testu inguruko Arizmendiarrietaren pentsamentua. Hori da, 12 orrialdeko txosten, Jose Azurmendiren txostenaren izenburua. Josek, eta berak hor proposatzen dituen aritik eta hildotik partekatu nahi nuke zuekin halako refleksio bat. Josek erreibindikatzen du Arizmendiarrieta pentsalari eta oinarrizko kontzeptuen maila teorikoa filosofiko zehatza duela. Banakoa, persona, komunitatea, balioen jatorria. Kontzeptu horiek aztertzen ditu bere idatzi horretan. Bueno, Arizmendiarrieta eta Simone Weil. Josek txosten hori, hitzaldi hori konpartitu ondoren, handik urtebetera, elkarrizketa virtual bat proposatu nuen Parisen Arizmendiarrieta eta Simone Weil
Simone Weilen artean, bi filosofo hauen artean. Zehazki, lan filosofia konzeptua abiapuntu bezala proposatuz. Association pour l'étude de la pensée de Simone Weil 8. kongresuan parte hartu zuten frantziar filosofo taldeak, suitzarrak eta kanadiarrak, proposamen hau egiterakoan eta pixka bat zehazterakoan oso harrituak gelditu ziren eta nolabait lotuak. Simone Weil 1909an jaio eta 53an hiltzen. Arizmendiarrieta 15an jaio eta 76an hil. Naiz eta garai beretsuan jaioak izan, ez zuten elkarren berririk inoiz izan, eta hala ere bi pentsalari hauen arteko hurbiltasuna harrigarria da, eta hainbat konzeptu bereziki lotzerakoan. Simone Weilentzat lanaren zentraltasuna filosofikoa garbia da. Lana, berak esaten du, naturarekiko gizonaren jatorriko ituna da, gorputzarekiko arimarena. Marx eta bere filosofo eta beste filosofo bakar batzuen ondotik ulertu zuen lanaren zentraltasuna gizabanakoarentzat eta gizartearentzat dela. Marxe bezala lanaren konzeptua filosofiaren erdimuinean jartzen baldin bazuen ere, aldiz, inportantzia erabaki garria ez dio antolaketari ematen dio, eta ez erreminten lanabezen jabegoari. Eta hau oso interesgarria da eta harrigarria. Marxen begiradatik. Lanaren antolaketari Simone Weilek lehentasuna ematen dio. Bere ustetan hor dago kakoa. Eta ez tresnen lanabezen jabegoan. Lanaren estatutu filosofikoa ikusten zuen etorkizuneko desafio handienen artean. Eta bere hitzak dira, emozio handiarekin imaginatzen dut bere etorkizuna. Simone Weilen hitzak dira. Bien bizitza eta ekintzetatik haratago dirauen ekarpenak sendotzen dituzten ideia eta filosofoen arteko elkarrizketa hori guztiz emankorra izango dela konbentzituta nago. Eta espero dut norbaitek hortik lanen bat egin dezala. Bien pentsamendura hurbiltzen garenean, elkarrekiko galdera, sakon eta interpelazio emankorrik ez dela faltako susmoa dut. Konbentzimentu ere, bai. Zeregin honetan, buru berriak martxan jarriko direla espero dut, eta agian zergatik ez, hasia hemen utziko dugu. Arizmendiarrieta filosofoa. Azurmendiren lan hau, Hamabi Orrialdeko txosten hori, Arizmendiarrietaren pentsamendua bere testu inguruan deitua, lehenik entzun eta gero irakurtzeak asko lagundu nau Arizmendiarrietaren pentsalari dimentsioa ezagutzeko eta identifikatzeko. Mila aldiz eta segurazki aspergarri bihurtu arte entzun izan ditugun hitz haien zentzu sakona ulertzeko oso baliagarri gertatu zaizkigu Joseren hainbat idatzi. Arizmendiarrietak aspertu arte, esan dudan bezala, erabiltzen du lehenik eta ororen gainetik pertsona. Baina Josek afirmazio hori maila filosofikoan aztertzen du. Eta ez maila sozial praktikotasunean. Zer da Joseren hitzak? Zer da Arizmendiarrietak hainbeste garrantzia ematen dion persona hori? Eta bere garrantzia zertan errotzen da? Honela jarraitzen du berak erantzun bila. Eta esaten du
galdetzen du pertsona izatea zer da, zer arraio da. Itzulinguruetatik bakarrik, zeharka bakarrik hurbil gintezke erantzun bila. Ez daukagu erantzun zuzenik. Kanten imperatibo kategorikoak itxatzita daraman subjektu morala soilik aitortu eta errespetatu genezakeen zerbait da, hori da subjektua. Duintasun hutsa besterik ez da, Joseren hitzak. Pertsonak sortzen duen bere intimitate bakarra misterioa da, bere kontzientziarena da, hori da pertsona. Baina kontzientzia hau aurkitzen dugu inguratzen gaituzten banakoengan, indibiduengan. Beste pertsonekiko erlazioetan bihurtzen gara pertsona. Erlazionalak gara. Hots, identitate hori elkarren artean batera, elkarrekin konkista dezakegu bakarrik. Guztion artean lortu eta osatzen dugun pertsonen komunitatea, ez banakoen komunitatea. Afirmazio hau oso emankorra iruditzen zait, Joseren afirmazio. Joseren hitzetan, orain zita, laburpen moduan ordena berria sortuz pertsona bilakatzen gara, pertsonengandik pertsonentzako. Berriz errepikatuko dut, orden berria sortuz pertsona bilakatzen gara, pertsonengandik pertsonentzako. Eta hau ordena berria beste modu bat gauzak egiteko eta antolatzeko batez ere sozial eta ekonomia alorrean. Halakoxea da, hauxe da. Exactamente hori bera proposatzen zuen Arizmendiarretak. Kooperatibismoa definitzerakoan. Hau da Arizmendiarretaren iraultza. Josek esaten du. Pertsonengan beraien kontzientziaz fidatzen da. Ez alderdi edo gisa bereko edo antzeko antolakundetan. Gizona baita edozein sistemaren oinarri, Arizmendiarreta. Nolakoa gizona, halakoa izango da gizartea. Errepikatzen du 1000 aldiz Arizmendiarretak. Beraz, praktiko sozial mailan pertsona eta askatasuna, erantzunkizuna, heldutasuna, solidaritatea eta abar baliokideak dira. Baina hauexek berak, hoitxe beraria Arizmendiarretak kooperatibismoa ez, kooperatibista definitzerakoan erabiltzen dituen definizioak. Exactamente hoitxe berak. Banako gizartea nagusitasunaren aurrean Arizmendiarretak gizon lankide eta kooperatiboa azpimarratzen du beti. Ez zuen alferrik esan filosofoak, Aristotelesek, bere burua besterik beharrez duen gizona gizakion mundu honetan arraro samarra gertatzen dela. Bietako bat, jainkoa edo piztia litzake. Hau Arizmendiarretak esaten du. Gizonaren joera naturala ez da basamortuaren bakardadean bilatzea, ez eta neoliberalki inguruko guztiekin muturjoka edo aurka aritzea. Azurmendik laguntzen digu nire ustetan Arizmendiarretaren adierazpen askotan ezer egiten ez duenaren antzera, euskerietan ariko balitz bezala esaten dituen hitzen eduki filosofikoa identifikatu eta jorratzeko. Lana eta heziketa, beste begirada bat. Arizmendiarretaren pentsamenduaren erroak 19. menderaino doaz, noski,
emanzipazio sozialeko mugimendua, naiz Lubitsch lana eta heziketa liburu eta mugimendua proposamena, gero Marxek kritikatuko zuena hor inguruan zeratzen du, xurgatzen du baita ere lana konzeptua erabiltzerakoan Arizmendiarrietak. Horrela ikusten zuten, jornaleroentzako bizitza osoa bihurtzen den lana. Langileentzako lana egitea bizitza osoa da, ez dago beste zereginik. Eta instrukzioa aldiz, ikasien privilegio bat izango da. Hauxe da dikotomia, mugimendu honen dikotomia hortan kokatzen da. Baina klase haue biak, dituzten xedeak, asmoak, nolabait elkartu egiten dira. Eta menetzen dio Arizmendiarrietak. Langileek heziketa burgesean sartu nahi dute. Eta ikasiek intelektual langile bezala erreibindikatzen dira. Rekonozimentu hori eskatzen dute. Naiz eta batzutan ilustratu beranta tardio baten itxura arlezakeen norbaiten antzera azaldu, nik usten dut Arizmendiarrietak dikotomia honen gainditzea planteatzen du, modu batean. Ikasketak eta lana nolabait uztartuz. Pedagogiari buruzko bere interesa Arizmendiarrietana oso sakona izan da, eta hori probatzeko oso simplea da, Paulo Freireren liburua zapalduen heziketa, Arrasateko museoan dagoena, ikustea besterik ez dago. Dena horriz horri notak, azpimarrak oso landutako liburu bat, Arizmendiarrietak landutako liburu bat da. Eta Freireren proposamena liburu hortan laburbilduz eta esaldi batera ekarri beharko banu, zera esango nuke. Heziketa arekin langilearekin landu behar da, ez eta harentzat, langilearentzat. Hau da Freiren liburu hortako Freirenen afirmazio sendoena. Baina hezitzaile eta hezituaren arteko elkarrizketa baten antzeko zerbait gertatzen da heziera prozesuan. Biak sujetu bilakatzen dira eta biak bere subjektibotasuna sakondu eta lantzen duten prozesua da. Marxek esan zuen, orain arte ezagutzen dugun gizadiaren historia klase borrokaren historia bada. Arizmendiarretaren proiektua historiari iraultza ekartzeko proposamen bada. Lankidetzari zimendu berriak jartzea. Gure historiari beraz, pertsonen arteko lankidetza benetakoa izan dadin, lankidetzak librea izan behar du. Errotik. Horrela bakarrik, pertsonek lehenik pertsona libre bezala elkarlanean aritzeko oportunitatea izango dute. Kontzientzi kooperatiboa izatea, historiaren filosofia bat edukitzea da. Eta hori suposatzen du. Lana, ekonomia, politika, giza historia osoa, pentsamendu kooperatibisten ikuspuntutik ikusi eta landu behar dugula alegia. Hau da, nire ustetan, Asormendik kooperatibismo aztertzerakoan txosten horretan proposatzen diguna. Lanean historia egiten ari garela kontu hartu behar dugu. Lanean eta lanarekin.
noski lana transformatzeko da, lana kreazioarekin zerikusia du, eta bar, eta bar, eta bar. Beste behin, ere Arizmendiarrietaren zita bat erabiliko dut. Kooperatibista izateak, pertsona izateko modu berezi eta zehatza izan behar du. Hots, munduan egon eta izateko modu bat. Eta historiaren arduradun izateko modu bat. Hauek dira nire ustetan txosten hori irakurtzerakoan arki genezaken reflexio oso sakonak. Eta bukatzear, noski, Jose Azurmendiri esker ona azaldu nahi nioke. Nahi nioke olako lantxo sakon bat eskaini zigulako. Oso ez ezaguna, ez dago inun, esan edut, ez dago oraindik ez katalogatua bere lantxo hori. Euskal tradizio politiko eta soziala, fededun, apaiz bokazioa, europear mugimendu eta kristau sozial alderdi guzien ondotik, Azurmendik bere filosofi zena eta praktika aurkitzen laguntzen digu. Eta usten dut hau oso ekarpen interesgarria dela. Azken 35 urtez, gizon kooperatiboa argitaratu zuenetik, alegin horretan ari zaigu eta hortan dirau kooperatibismoa aztertzen duenean Azurmendik. Baina gaur, zuen aurrean aurkezten saiatu naizen 12 orrialdeko idatzi hau, idatzi honen balio pedagogikoa itzela dela iruditzen zait. Eta bere laburrean eta bai bere argitasunean. Eta bukatzeko, zera berretsi nahi dut. Joseren laguntza aldara ezin eta ordain ezinekoa suertatu zaigula. Arizmendiarrietaren proposamenen dimentsio filosofikoa Mondragonen eguneroko bilakabide praktiko eta soziala gaindituz, bere pentsakera eta zen filosofikoa deskubritzeko atetxo bat ireki digulako. Horixe da pentsalari baten begirada pausatu, zorrotz, sakon eta zehatza. Eta hori usten dut proposatzen digula Azurmendik Arizmendiarrieta aztertzerakoan. Eskerrik asko.